Amen da irugarrena argita garbi. Anekdota bezala, mementu batez, zerratzen zen saltoki bat, seur zinen, berriz irikitzen ezan zela banku bat, edo agentzia imobilio olako bat. Eta horrek argiki erakusten zuen zebi behartzen zuen herriak. Asurantzak. Eta gero horrein eba optikak eta belarri zako zerat. Horiek lagroz eta farra hori. Baina hori da. Eta gelditzen diren lur xati tiki horiek azken arte beti balia proiektuak eraikitzeko zerbait gainean hor gelditzen da toki tiki bat hor pense eta oian erdi bainaktan eta hor ere bada proiektu bat ahri-garria da, hori dute akri burutan betoinatu zuruko problema da hor ere mugutxi ditugula zuru da herri txekua Urruñako parte bat eta ere mugutxi eta orduan dagoena ere badago espekulazio oso azkar bat eta ez dakigu nola maten dut dagoen pixko hori pixko bat berdean beste nala ester txuri edo gorri ikusten eta genitzen zaigu laborari bat laborantzaz bizi dena bakarra ez da ezki